ilusio askokin, aurreko urteko arantzatxo hori kentzeko asmoz, eta berriz, bi urte txapeldunen ligan bizi izan genuen ambiente hori, esperientzia hori bizitzeko gogoz. Nik uste taldia ondo da hola, oso gogotsu, hasteko desiatzen, entrenamentu oso onak egiten, eta taldia prest ikuste datorren nahi aurre egiteko. Talde gogorra, batez Fuchs eta Plok aurreko urtean badakigu Final Four hortan egontziala eta talde gogorrak izango diala, baina beste guzti baita. Nik uste talde gogorra dakaula, oso reto politia dakaula aurretikan, eta saiatuko gabaldan puntu gehiena pilatzen. Guretzako hartaleku beti izan da oso berezia. Hemen urte batzuk damak dizkigunok badakigu hartaleku eta Europa nola elkartzen dian, ze binomio polita elkartzean hor barruan, eta nik uste desiatzen gaudela berriz bizipen horiek bizitzeko, eta Europako txapelketa bat hartalekura bueltan ekartzeko. Guk talde bezala eta kirolari bezala lehenik eta behin disfrutatu nahi dugu Europa Ligontaz, baina argi dakauna da gehien disfrutatzean modua irabazten dela, eta zentzu hortatik guk aldan puntu gehiena pilatzen saiatuko gea, eta behintzat lehenengo fase hau pasatzen saiatu.